Eulen Amenabar taldeko kirol zuzendaria, urtea azten ari gara, Sorbaski honetan, zuek ia bertasun handi badakazue, talde izen ezberdina, Eulen Amenabar duzu aurten, eta hortaz gain, bertasuna badago talde honetan, iazko blokeari helduz, baina batez ere, atzerritar desente ekarri dituzue urera lehiatzera, eta supongo, lehiakorrak izaten mantentzeko helburu horretan, Bai, objektibo hori da, ezta. Azkenien pasen urteko blokie berdine da, baina kanpoko korredoriek asko dekoguz, 7. 3 frantziarrak pasan urtien ja hemen egon zieneak, eta beste Norvegia 2 eta Holandar 2, ezta. Ni uste dute taldie nahiko polite dekogu, pasan urteko baino taldea apurtxo bat gogorra hau, eta ni uste dute aurten denboraldi politia egongo dugula. Supongo, azken urteetan kostatzen ari den hori, filial taldei aurre egiteko helburuarekin, kanpoko jendeak, kanpoko talentua ere Euskal Herriera ekarri behar dugula, Bai, ze azkenien etxekoko txirrindularisek joeten diez beste taldetara, ezta, bai, normalien filialetara, ezta. Eta orduen guk egin behar duguna da, atzerritarrak ekarri eta atzerritar horiek behintzat nivel politia eukiko dabe eta guretzat hobeto da holan, ezta. Etxeko talentuare mantentzen duzu, hor dazkagu Mateo etxeko azten dugula, baita ere Igor, talde bloke hori mantentzen da eta lehiakorrak izaten jarrituko duzu haiekin ere. Bai, gainera beraiek badakite zelan korridu, zelan nire lana moduen zelan dan eta guretzat hori hobetoa da, ezta, azkenien zelan biherrein bidan karreretan beraiek badakite eta hori pauso handixe da urtea hasteko, ezta. Hori arte Eulen Amenabar taldeko txirrindudaria, denboraldi hasiera honetan gaude, sentsazioak hartzen pixkandaka, Sorbaske, beti lehenengo pedalkadak emateko lasterketa proposa da, eta talde berritu honetan, bloke bat mantentzen duzue, zure bigarrenen urtea izango da afizionatu mailan, eta jakin behar dugu, espero duzun aurtengo denboraldirako. Hasi gez Sorbasken, pixka kaosa izan zen, ez zan oso batea, pixka tabanikok eta olakok, baina nik uste forma ona dela, taldea oso naukaula, neguko lana nik uste ondo indeula, eta ekipoko entrenamendutan ikusia nahiko forma txukuren gaudela, eta aurten pauso bat gehiago emateko aber gauden, eta pixkanaka. Taldeak oreka hori bilatu nahi du aurten, Euskal Herriko txirrindularien artean eta baita ere kanpotarren artean, nolako taldea ikusten duzu? Azkenen fitxaje berrekin talde oso indartxo ikustet, ze kanpotik etorrienak itxura, naiz eta goendik ez etorri itxura oso naukate, ze aurreko urteetan baten bat eukideu, eta nivel hona eman du, eta nik uste ondo konpontze bagea oso ondo funtzionatzea daukaula. Eta zure helburu pertsonalen artean, nola planteatzen duzu denboraldia? Azkenen hemen daukeun kalendario guztiakin pixkat ikusten jun, eta gero Vuelta Navarra eta hor alba puntua gehiago lortu, baina pixkat horrela martxa. Unaz, Eulen Amenabar taldeak itxura eraberritua dauke aurten, izten berria, kolore berritxu batzuk, eta baita ere taldekide berriak gizonezkoen taldean, nola horre egiten diozu denboraldiari? Ilusio handiz, azkenen esan ezun bezala izen berrik ditugu talden, asko jarraitzeu lehen urtetik eta nik uste aurre denboraldi hona indeula, danak fuerte iristi gala eta gauzak ondo iteko gokin eta ilusio handiz. Taldeak bilatzen duena bada hemengo eta kanpotarren artean lehiakorrak izatea afizionatuen tropelean, Hoi da helburu nagusia, hemen, etxeko karreretan eta kanpoko karreretan lehiakor izatea, gauza kondo itea eta denboraldi txukun bat itea. Zuk zein helburu pertsonal dituzu? Nik helburu pertsonalak gehien bat taldeai laguntzea, lehen urtetikan maila hobetzea eta pixkat gehien bat. Hortarako zein lasterketari begira, Euskal Herriko egutegia badago, hor mai gainean, euskaldun talenakari, baina taldeak ematen zuen aukera gehiago bai. Nei asko gustatzen zaizkiten karrerak igual mendateak ditunak izango ja, Amaian da nire
gaitasuna esan genezake. Eta bai, etxeko karrerak, adibidez bidasoa gustatzen zitzaiten, baina bueno, pena bat, aurrea ateatzea da ono hola gehatzean, eta bai, hori da, pixka bat, etxeko karrerak, mendatek dituztenak, eta gero kanpoan, ezagit, Kastia y Leon nire herritikan pasatzeala, eta holako zerbait. Sortean. Mi esker.